Es que digas con miren, miren de que betina hacen de tú, laneco con tu aquet, adiskidetasun con tu aquet. Bueno, va, lan honetan, así con esas que necotic, pigaus esango ditut, bat, testu bat, bidali nero euskaltzen dira, baina ez du testu irakurriko, ez zei gustatzen irakurtzean, nahiago dut hitz egin, eta beraz, esango ditut, behar bada, testuan ez dauden gauza batzuk, taldi berean, ez ditut esango, testuan dauden beste batzuk, nondik nora doan kontua. Honekin hasi ginenean, eta hau da bigarren gauza zain nuena, joan nintzen Barcelonara eta Joan Solarekin hitz egin nuen. Eta Joan Solak esan zidan, donde te metes? Nintzateke sartuko hor ametxetan ere. Eta azkeneko bileran, gramatika batzordeik ere esan nien, behin bai, ez da bigarrenik izango. Nireko nuekin ja, aski dut, zeren benetan lan ikaragarria da. Batez ere azkenean, oso lan ordu asko eskatzen dituenak, eta gainera esker gutxik orduak dira, neurri batean behintzatez, zeren forma kontuak dira, eta orduan itxi arte. Bueno, hori izan da pixka bat, azkeneko hilabetetan personalki izan dudan esperientzia. Hemen nire izaldian kontatuko dut pixka bat zein izan den prozesua. Hau prozesua, ez da, orain azten, prozeso luzea da. Gramatiko batzordea, ja, hasi zaizkit lehenbiziko arazoak ikusten duanez. Nik prestatu duana eta hemen agertzen dena diferentea dira, diot, formatu aldetik. Baina, bueno, berde, hori da, izan dugun arazo larrienetako bat. Data horrek ongi gomartzen bere lerroan, eta ez da gor, zortzi bat batek ies egin dit. Orduan, gramatika batzordea, mila beratzerunta larogeian hasi zen lanean. Eta garrai hartan Euskaltzaindiak hartu zuen, bueno, izendatu zituenak, gramatika batzordean egoteko izan ziren, Lafitte, Aritxelar, burua eta burordea, eta gero idazkaria izan zen Patxi Goenaga, eta Maria Pilar Lasarte idazkari ordea. Horrekin hasi zen lanean, larogeian, hori dela berrogei urte, ja, hori da kontuan, nik nahi duena, azpimarratu nahi duena. Eta han, garai hartan, esan zen, gramatika batzordea osatzeko, Arrasateko batzarrean, hilabete batzu lehenago egindako batzarrean, txostenak egin zituztenak ere deituko zituztela, eta modu general batean, gaur gramatika lanetan sartua diren beste zenbait ikerleren izenak ere, hola esaten du da, agiriak sartuko zirela batzordean. Eta batzordea hasi zen, hasieratik, lan batzuk edo egiten. Halako, oraingo perspektibarekin ikusita hau, 81-ekoa da, badiru dalako working papers horietakoak hain horren beste erabiltzen diren horiekoa unibertsitatean, olako zerbait sortu zuela. Hau atera zuen, erabaki zuen olako kuaderno hauek ateratzea, eta hoi zantzen atera zuen lehenbizikoa, eta gero, askotan gertatzen den moduan, ez du segidarik izan. Hortxe buka, hoi zantzen lehenbizikoa eta azkena. Eta hor baziren laulan, baziren hor. Lafitteren A, artikulu atzizkia, dira izen buruak, Altunaren non ziburuk Etxeberrigan, Linoak esoloren sintaksi kasu bakantxo bat noren zeren sailekoa Kristino Perfezionaren praktika liburua aztertuz, eta Aritxelaren euskeraren bi latiboak. Hau ez ziren izenak, agertu ziren izenak. Hasiera hartan gramatika lanean, hasi ginenean, horretzen jende asko etortzen zela, bileretara, hasieran, egiten ginen nituen bilerak, Patxik, erabaten zituen, baina ez zegoen argi nondik nora joan, nik badut alako lan bat, aurkezten zuen lan hori, nik badut beste gura, eta horrek iraun zuen, hilabete batzuk iraun zuen. Gero, pixkanaka, urak bere tokira, etorri ziren, eta orduan, ja, amalau gelitu ginen, eta horiek izan gara pixka bat, osatu duguna, urteetan zehar batzordea. Liburuan, liburuetan, Patxi Gaudio, ez esaten du, batzordaren eginkizunik nagusiena da materialak, langaiak biltzea. Geroago, lan horietan oinarriturik, euskaltzaindiaren izango den gramatika osatu alizateko. Batasun bidean, orain arte ortografian eta morfologian, barna ibili gara, gramatika batzorde hau batez ere sintaksiari lotuko zaio. Eta esaten zuen, azken batean,
honelako argitalpen batek izan dezakeen zentzu bakarra horretan baitatza. Eztabaida eta kritika sortzean. Uste dugu lanak eta batez ere geroko lan baten oinarri izan nahi badute, ahoz eztabaidatzea baino hobedela izkribuz eta arrazoiak emanez kritikatzea. Eta azkenik, batzorde honek ateak zabalik ditu lan egin nahi duten guztientzat. Behin eta berriro esan dugun bezala, lan ugariak behar baititugu eta lan ugariak eskuartean izateko bide bakarra langileak ere ugari izatea da. Beraz, honen markatzen ditu, nik uste dut, aurkezpen honen markatzen ditu, nola ikusi izan dugun beti batzordearen lana. Batetik, lana, izkribuz egin behar dira lanak, eztabaidatu behar dira, argumentuak eman behar dira, bestetik, irekia da, irekia, jendeak parte hartu behar du, eta iradokizunak egin, kritikak egin, nahi duten egin, gero beste goza batak azurik egiten zaion edo ez, baina hori, toki guztietan gertatzen da, ez? Baina entzun, ikusi ja badiren argumentu berriak, ja argumentu horiek integratu daitezken, hori izan zen hasiera-hasieratik, eta honekin bete nahi zuen gainera batzordeak Euskaltzaindiaren estatutuek, bere lehen artikuluaren lehenbiziko puntuan esaten dutena. Euskaltzaindiak gramatika bat egin behar du, eta gramatika horren sintaxia aztertu behar du. Hori da, Euskaltzaindiaren zeregin, aipatzen den zeregin nagusi bezala, lehenbiziko puntuan, lehenbiziko artikuluan, lehenbiziko puntuan. Tegero, irugarren artikulu beran, pixka geroago, irugarren puntuan ere berez iritzultzen da gai berera. Horrek ez du esan nahi hori direla lan bakarrak, jakina, baina bai garrantzizkoenetakoa. Eta orduan, gu lanean hasi ginen, esan bezala, modu horretara, baina bere lase, Euskaltzaindiak hala eskaturik, erabaki zen zerbait aurkeztu behar zela Iruñean kanpionen mendeurrena prestatzen ari ginela. Eta orduan aurkeztuko zela zerbait Iruñean. Iruñean hau aurkeztu zen, Euskal Gramatika lehen urratsak. Hau, 1984an, esaten dudan bezala, aurkeztu zen izenburua Patxi Altunarena da, bera gana hongin, eta ize izen jarriko dugu, zen hau, parte bat bakarrik da, astean gaude, ze izen, eta berak proposatu zuen Euskal Gramatika lehen urratsak, eta gero, ongi dakizue, gero hori eglu bezala ezagutu dela. Itxura ikusteko, ikusten duzue, idazmakinaz dagoela egina. Idazmakinaz, idazmakinaz dago egina. Orduan ez genuen, garaiatan ez genuen ordenagailurik, ez genuen bestelako baliabiderik, edo baldin baziren ere oso ez zeuden denen eskura, ez zegoen mahaiko ordenagailurik. Egia da, orduan hasi ginela berarase erabiltzen gobernuarekin hitz egin eta gobernuak duen zerbitzu bat, EJIE, eta EJIE horrek bazuen korpus bat ari zen biltzen orotariko euskalhiztegi egiteko, eta korpus horren datuak ematen zizkigun eskatzen genituenean, baina egia da oso modu bastagite eskulana zela, ala ere. Deitzen genuen, eta bidali hau, bidali bestea, eta lan nekeza, eta hori ez genuen, baina idazteko ere ikusten duzuen ez genuen. Hau hemendik, eskuz idaztetik, ona idaztera ez da pausu gehiegi. Eta hau da, lehenbiziko liburu hori izan zen. Eta horrekin hasi genuen lanean, eta segitu genuen. Eta orduan, lehenbiziko horrek izan zuen segida, bigarren bat, eta izan zuen hirugarrena, eta gero izan zuen, hirugarren hor dago, hirugarren horretan ja hasi ginen datu gehiago manejatzen. Orduraino, Euskaldan lanean ari ginenok, zer genuen eskura, zerbaiti buruz hitz egin nahi genuenean, zer genuen eskura. Fitxa batzuk, ez dakit nork, itzaldi batean esan dako ez dakit zer, beste batek, bai nik irakurri nuen, eta orduan bai irakurri nuen, ez dakit ze liburutan, hau hola dela, eta horietan oinarritzen ginen. Baina hemen ja hirugarrenean, egia da, hasi ginela modu sistematikoagoan, korpusak erabiltzen, batez ere orotariko euskalhiztegiaren korpusa. Hori eman ziguten, diskete batean, zede batean, eta hor ja egiten genituen bilaketak ez, horrengoa bezala ez dute konparaziorik, baina bai bazenan modua gauzak bilatzeko eta aurkitzeko. Hirugarrenean, horrek aldatu zuen gramatikaren, nola baitere, forma gramatikaren edukia eta gramatikaren gramatika erakusteko modua ere. Beraz, lau eta bost,
eta sei, eta zazpi. Zazpi liburu, atera ditugu, 1984-tik eta 2011-garren urtean artean. Zazpi liburu esaten duan bezala, desberdinak, ezin da konparatu, lehenbiziko liburua azkenekoarekin, ezin da konparatu ez dituen datuengatik, ez idatzitako moduagatik, ez argumentazioagatik ere. Zergatik, ba, zenbat eta urte gehiago izan, ba, zerbait gehiago baenekien, baziren espezialistak lanak egiten zituztenak, lan diferentak egiten zituztenak, eta bagenituen eskura datuak. Datuak ezinbestekoak dira, zerbait egin nahi denean. Daturik gabe, Ibon Sarasolak berak esaten zuen moduan askotan, Euskal Herrian, ba, barkatu, nire hitzera beliko dut, ez, hori aitatxi eta amatxi asko daude, ez, orda, baina aitatxik esaten du ez dakizer. Ba, bai, ba, asko daude, ordan, datua berdira, datuak, hor, zer dago, nork idatzi du, non, zergatik, behin idatzi du eta hanka sartu zuelako, edo hogei aldiz idatzi du, orduan, bueno, hori da pixka bat bila, izan genuen eta horrekin horretaz baleatu ginen. Gero atera genuen baita ere, ba, perpaus gramatika bat, gramatika labur bat, eta hortan bukatu zen lana. Ikusten duzuenez, sentitzen dut, baina hau ez dut nik egin. Hemen ja, interpretatu behar dut. Hau ez dakit zergatik den, ez dut, hau bai, ez dela. Ola baldin badira guztiak. Ikusten, hau da, hau ez dago mugurik konpontzeko. Ya rola, toco esa labor. Moitu merdia diapositiva guztiak. Moitu? Bueno, baina ez, moitu perdea. Beste aukeratu, beste aukeratu. Ba, bueno, a ver, baina denak egin barro ditu zuhi. Bai. Joder. Bat, bai, segi, segi, beste kinero pizka. Ego ikusiko da, buah, buah. Hain nongi nuen prestatu abanik, hau, joder. Hau miseria. Utsi, utsi, ala, segi, segi, segi. Bai. Oie, ikusten da, ez ez segi urrenguekin, ez ez, bai. Lehen Pellok formato kontuak aipatu dituenean pixka bat ulertzen duzu, ez da? Teorian, PowerPoint bateko aurkezpenekin, bestea. Nahiko ondo ibili beharko genuke, baina pentsa zer dan testuak eta taulak eta kuadroak eta ematen direnean. Bai, ongi, ongi. Zer, bai, bai, ongi, ongi. Ez, mostu hori, mostu hori. Aukeratu da mostu, mostu. Hori da. Ondo da, osegi, bai. Kendu, kendu, erdiko, erdiko. Hau. Itzuli goian, goian, hor. Ez da gizera gati. Hau.
Utzi hori, bai, ongi dago, biak ikusi hori da, utzi hori ongi dago. Bai, bai. Baina osurik ez. Ongi ez ez, hori dia, dia, teoria mentzat ongi dago. Teoria, zei, ongi dago, biak, bai. A ber, bueno. Hemen gina. Bai. Ez, alderantziz da, hori be, hori be, hori be. Eta letra asko zaundia hori, ez da gitu. Tira, hori da. Ba, utzi. Ba, utzi. Eta bestean dut. Ba, ez da gitu, ja. Sigue aurreko. Aurrekoan ireki beste. Ya está, Aurrekoan ireki gora, gora. Gora. Hor. Ireki Vale. Bueno, barkatu. Baina holako goza gertatzen dira orduan. Orduan, jakina, gramatika lanean egon denean eta egon gramatika batzordea eta egon denean pixka bat egokitzen hasierako arraidatik, orain arte, hor beste zenbait gauza gertatu dira. Eta gertatu dena da, gizartean bertan aldaketa handia gertatu dela. Eta aldaketa handia zertan gertatu da. Ba, nik esango nuke, 1960tik, eta lehenagotik ere, baina 2011-araino, 2000-garren urteraino, esango nuke, Euskaltzaindia izan dela gizartean erreferentzia bakarra. Euskara kontuetan, edo referentzia nagusia izan dela. Baina gero gauzak aldatu dira pila bat zergatik. Ba, idazle asko badirelako, urtea dramatzetelako idazten, fenomeno berria da, duen indarrarekin, itzultzaile pila bat dira, bere lana egiten, lan berezia, hizkuntzarekin lotua, beren arazoak dituzte, arazo propioak besteek ez dituztenak, eta horra aurreratzen da, jendea unibertsitatean sartzen da, unibertsitatean lehenik Deuston, eta gero Euskal Herriko Unibertsitatean hasten dira Euskal Filologiako ikasketak, Euskara hezkuntzan sartzen da, Euskara komunikabideetan dago, erreferentzia pila bat da, asko. Gizartea osorik aldatua ez bakarrik Euskara kontuetan. Zuek pentsatu adibidez, nik ez ditut beste toketako datuak, baina hau bai egon nintzen bilatzen, pentsatu adibidez, Euskal Herriko Unibertsitateak bakarrik, eta Euskal Herriko Unibertsitatea datorri baina pixka bat urte batzu lehenago sortu zen, 350.000 titulu dut atera ditu. 350.000. Euskal gizartea ezin da ulertu, holako lanik gabe, ez da bakarra, badira unibertsitate gehiago, baina zue pentsatu zer den horren beste jende gizarteratzea, prestatua. Horrek aldatzen du gizartea, gainetik beraino aldatzen du. Eta Euskara kontuetan ere, filologian milaka batzuk izango dira pentsatzen dut. Hasieran gehiago ziren, baina izango, eta horrek ere eragin handia du. Claro, hauek bere lana, eguneroko lana, Euskararen inguruan egiten dute, eguneroko lanean arazoak sortzen zaizkie, arazoetara horietarako haiek bilatzen dituzte konponbideak, badira tesiak, badira lan espezializatuak, beste mundu bat da. Erreferentzia ez da bakarrik Euskaltzaindia. Eta nik uste dut hori oso gauza ona dela. Horrek esan nahi baitu, gizartean, Euskarak indara handiago hartzen duela eta normalizatuago dagoela. Baina hori kontuan izan behar da. Orduan, gramatika batzordea hor egon da, eta gramatika batzordearen lana ere aldatu da. Lehen aipatu du zerbait, baina fitxetatik ordenagailuetara. Zer da, ba, ez da, gitariko eta adibide bat erraza, ez? Zer da, nola Euskaraz, hori Euskaltzaindian, ba, sortu zen galderetako bat, behin, ez? Araua eman bartzela eta, zer esan behar da, joan behar dut, joan behar naiz. Hori, honek ez du, zain dut, ez du garrantzirik, baina adibide ze importantea da. Zue jarri, jar zaitezte, horrein dela 40 urte, horrein dela 80 urte. Zer antzun ematen zaio hori? Ba, hori, ba, ematen zaio, bainik alako idazleak ola erabiltzen du.
Alako honek hola erabiltzen du. Nire herrian hola esaten da. Ez dakit aldizkaritan, hau nongo aldizkarian, hau entzun dut. Irratian, orduan asitzen irratiare, hau entzun dut. Baina gaur ez, gaur sartzen zara korpus batean, eta jartzen duzu, bilatu nahi duzun datu hori, eta dituzu milak adibide. Eta bera esan dezakezu, ba bera, asko zere gehiago honela, asko zere gehiago beste modu honetara. Euskalki horretan horrela, hango idazlek beste modu honetara. Ordan baitu datuak, fidagarriak, beralaxe erabakiak hartzeko. Korpus handiak ditugu, oso handiak. Nik ez dakit, orain Ignacio Boskek jakingo du, baina ez dakit zenbat duen RAEren, korpusaren tamainoa, azkeneko mendeko tamainoa, baina gureak ja baditugu, baditugu, zenbat milioi ditugu, 80 milioikoa da nik uste dugunetako bat, ez dakit buruzari naiz. Baina gehiago, eta bueno, eta ezek asko ze gehiago, irurunta milioi dolako zerbait, hitzeko korpusak. Beraz, orso korpus potenteak ditugu zerbait aurkitu nahi denean, eta ari gara etengabe sartzen, elikatzen, korpus horiek elikatzen. Nik uste dut hori horrek aldatzen duela lan egiteko modua, ez? Eta gero esan bezala, gramatika beste hizkuntzetan orrube hori polita, eh? Bueno, espezialisten lanak ere hor ditugu tesiak eta artikuluak, ez? Orduan, 2011an, esan genuen, orain zer egingo dugu? Amaitua dugu? Orain zer egin dezakegu? Bueno, gauza, bazieneko aldaketa hori ipatu dut, batetik, eskura genituen egluak, liburuak, esan bezala, ez ziren berdinak, maila diferentekoak ziren, bai tratamentuan, bai edukian, bai aurkezteko moduan, eta aldi berean, kanpoan ari zizkigun gramatikak ateratzen, beste hizkuntzetan. Eta hor ere, bagenuen, pista bat ikusteko, ja zer egin, ez? Eta horietan pixkat hori dena kontuan izanik, esan genuen, bueno, ba, orduan, hartu behar dugu, egin behar dugu, gramatika berri bat, gramatika berri horrek behar du, aurreko aurrean argitratutako gramatiken, egluoien testua bateratu, osatu behar denean osatu, aldatu behar denean aldatu, laburtu behar denean laburtu, kendu behar denean kendu, egokitu behar denean egokitu. Horrela seginen, 2011an, lan horrekin jan hola egiten genuen. Eta batez ere, nahi genuen zerbait homologagarria izan, zerbait parekatzeko modua, ez moduko zerbait. Ez edo zein gauza, ez zerbait esan, bueno, honek, hau, konpara daiteke, izan, hobea edo txarrago izango da, baina konpara daiteke. Eta kanpoan zer ikusten, zer egiten den, eta haien pareko azpada ere, ba, erreferentzia bat bihurtu. Lanean hasi ginenean, prozesu esplikatu nahi dut pixka bat, zen hor eman genituen ordu asko eskemak eztabaidatzen. Eskema da 2012koa, haure 2012koa, ja oso diferentea, hau 2013koa, oso diferentea hau ere, zer ikusten da hor eskuartean genituen gaiak eta egiten genuen oharrak noizko lehenbiziko bertsioa, noizko bigarreneko. 2013koa hau ere, zenbat nork egingo zuen, 2013koa hori, bueno, ez dakit eskema asko egin ditugu, ba, amabio da amairu, okera espaldi manaiz. Baina dena diferenteak dira, ikusten duzuenez, ez da behatzen genuen, zenbat karaktere behar zuen izan, kalkulatzeko orrialdeak, zenbat minimoa, zenbat gehien, hau ja, 2016koa da, hau, 2016koa berriz ere, ja, asko zere zehatzago, haber, honek entregatu du, bestak ez du entregatu, hau zen egunero, errepasatzen genuen agure bilidetan, nola da bolan hau, noizko, nork egingo du. Hau, ja, 18an gaude, hau egintzat eman daiteke, bestea ez, beste horrengoz berde dago, hau da, azkenekoa, urtengoak dira horiek, otsaila eta ekainekoak, ja ikusten duzu hor, konparatu adibidez, kapitulu bera, aditzarena, nola zegoen otsailan, nola lagoen orain, nola zegoen gero ekainean, ez? Eta hor, izan da, ba, borroka bat, etengabeko borroka, eskema bat, gero eta undiago bihurtzen zena, gero eta zailago hor betetzeko, eta gero eta galduago geunden, ala da, edukian, zen, ez da, hau non dago. Ai, hau ipatza, ez dakin nor gaipatu hau, ez dakin nor. Baiarriko diogu izen bat, eta orduan esaten egin, mesedez, jarri, hau izan zen, egile guztiei, mesedez, egiten duzuenan erreferentzia bat, baldin badakizue, zein dena erreferentzia, jarri erreferentzia hori, eta gero, ojo,
badakit hau ez dela oso hori, baina ojo, ordani badakit, ojo guztiak bilatu, eta azkenean, claro, erreferentzia horiek aldatzen ziren, zenbat jartzen zuen, hau, ojo, 5.34, eta handik hile bate batera, 5.34 etzen existitzen. Edo 5.34 hori zen, 7.54. Orduan izan da martir, alderotatik hori martirio bata, eta gero amaitzen duzu, testatzen duzu, ai bat, gai honetaz, gai honetaz ez dugu ezer esan. Edo bai, esan dugu 5 toki diferentetan, baina ez du izan tratamentu bat berezkoa, tratamentu bat orrialde batean, gero hortik erreferentziak egitea. Bueno, hau izan da pixka bat lana, alderotatik komplikatu samarra, baina bueno, pozik egin duguna. Euskal gramatika honetan, badira, atal guztiz berriak. Guztiz berriak direnak, aurrekoetan agertzen ez direnak. Badira errozko zuzenketak izan dituzten atalak. Lehen aipatu bai, baina aldatuak, zer aldatuak. Badira aldaketa gutxiago izan dituzten atalak, zen hori ere eskema planteatu denean esan genuen nola bete hau. Ba, ikus dezagun zer egina dugun orain arte, hau berritu behar da, hau ez, hau, bueno, hau berritu behar da, baina ez dugu astirik, beraz, utziko dugu dagoen moduan, eta emango dugu beste formatu bat. Badira, nola ez, ikerketa sakonago behar duten atalak, amaitu gabea, baina hau da, norbaitik galdetzea bezala, aizu, amaitu duzu ia bihotzaren kontuarekin, badakizu dena bihotzaz, ba ez dakigu. Ez dakigu, ez da, amaitu duzu, simpleagoa da, hortzak itxuraz, ditugun hortzeria gurea, itxuraz gramatikoa baino simpleagoa da. Hoita mabi hortz ditugu okeraz banaiz, baina ez dira ikerketak bukatu, hor segitzen dut ikertzen. Eta gukera maitzen dugunean, ba, segitu beharko dugu ikertzen, gramatikaz baita inoiz ere agortuko. Hau zaila da esplikatzea kanpora. Zen badirudi, amaitu da, eginda, ja badakigu. Ez dakigu, badakizkigu goza batzuk. Eta gauza bat, bati buruz informazioa dugunean, eta zerbait esateko gai garenean, konturatzen gara, beste 5 arazo sortzen direla inguruan, eta 5 arazoi konpontzen beste 5, eta ez dago modurik, ez da bukatzen, hau da normala, lan egiteko bide arrunta dago. Orduan, atal berrien artean adibidez, hauek adibideak dira, ez ditut denak zerrendatu, baina idea bat izateko, adibidez Euskararen bereizgarri orokorrak, hori tratatu izan da, behin baina egoetan, leku batean bestean, gu kapitulo bat eman diogu horri, perpausan sintagma zer diren, hau kapitulo hau teorikoa da, gero ez du hortik segitu. Zain dut, sintoma zer den, azaldu nahi izan dugu, hau, erakusteko ezagutzen dugula neurri batean bederen, kanpoko hizkuntzen inguruan zer egiten den. Eta orduan, eskaini zaio kapitulu bat, atal bat, baina gero etzen bat ere erosoa, irakurlaren zat, ba, orain arte izen sintoma esan dugun tokian, ba, determinatzaile sintoma ditzea adibidez. Orduan, erakutsi dugu kapitulu batean, baina hortik atera gara. Gramatika kategoriak zer diren, hau esatean, beste gauza bat ere azpimarratu nahi dut. Edozein gramatikak, eta honek ere, eskatzen du ezinbestean marko teoriko bat. Gramatika ez da, ez egin behar dut denek ulertzeko moduko zerbait. Ez, ezin da egin. Ezin da egin, punto. Orduan, egingo dugu, eta horren, gauza batzuk batzuk ulertuko dituzte, beste batzuk ez dituzte ulertuko. Testa zer gertatzen. Hori da, gramatika guztiekin, gramatika guztietan pasatzen dena, ez? Beraz, gramatika egitekotan behar du, nola esan gure, pisu teoriko minimo bat. Erortik gora nahi dena, baina minimoat behar du. Baina, hori dira atal berriak, adibideak, ez? Zuzendu ditugunak, ba, adibidez, morfologiari buruzko 7 kapitulu bat dira. Hori aurrekoan etzen, ja, bazen morfologiari buruz zerbait, oso gauza harina zen, eta hemen, ba, 7 sartu ditugu, ez? Izena, adjetibo, adverbioa, itzordena, informazio egitura, horietan denetan, aldaketa sakonak egin ditugu. Lan trinkoagoa da. Hau da, 1900 eglun zegoena ergatiboari buruz, adibidez. Bueno, hola azten zen, ergatiboaren atala ezkerreko aldean. Oraingoan, eskuinekoan, hor duzue. Zein da diferentzia? Ba, testua oso trinkoa da. Adibideak ez daude bere izemanak. Adibideak testuaren barrenan ematen dira. Esplikazio guztiak testuaren denak, liburuaren edo horri nahi duenak ikusi hor dago lana. Nola bidera esateko, ba, erderaz esaten duen hori mantxa hori, ba, hori askoz ere ilunagoa da oraingo hartan. Aurrekoan dena bazien utxarte pila bat, aurreko liburuetan, hemen ez, hemen askoz ere trinkotuagoa dago guztia. Terminologia eta konzeptu batzuk, ere, hauek adibideak dira,
ba, aldatu ditugu. Ez bakarrik terminologia berria erabili delako batzuetan, baizik konzeptua bera aldatu delako. Emango dut adibideren bat, ez? Baina, bueno, azaltzen da sintagmen eraketa eta buru azkenean, ja, sartzen gara ben, ja, maila teoriko minimo batean. Esaten duen buru azkenean, ba, ez pasa odor sartu, ez dakizu zer esan duen buru azkenean horrek. Bueno, ba, gramatik irakurri eta igual ikasiko do, euko goa aldimo duzu, igual ikasiko da zerbait edo pentsatzeko zerbait, ba, aterako, ez? Transitibo, adjetibo, adverbio aldia, eta ez tempusa, transitibora itzuli gara. Itz horretara itzuli gara. Iran korrat, iran gaitza baztertuz. Argumentu batzu badira, nik uste dut, ez da oso importantea, eh? Hau ez da oso importantea, baina, bueno, bai, uste dut erosoagoa dela, batetik, ba, normalizatua dagoelako eta bestetik ematen digulako bidea, hoien inguruan sortzen diren beste hitz batzuk sartzeko. Adibidez, ditransitibo hitza. Pixko bat, nahazte izango litzateke hitz egitea irankorra, irangaitzate eta ditransitiboak. Errezagoa da, transitibo, intransitiboak, ditransitiboak, ez? Deklinabide hitza baztertuko dugu guztiz, euskaraz uste dugu ez dagoela deklinabiderik, nahiz da hola esan, esan gramatika guztietan, baina hori aspaldetik, esan gunek ez dakit, igual, horituko zaitu, ez dakit Karmele, ez Karmele Rota Etxe, ez dute zen limizikuetako agalako gauza hasi zen esaten, bedea oso kontra zegoen. Beraz, deklinabide ez dago, euskaraz dago daude posposizioak, gaztelaniaz preposizioak dauden bezala, ez? Gertatzen da batzu lotzen dira, eta besteak ez, baina hau da, eta orduan gu deklinabidea uste dugu, ez dela bat ere egokia deklinabideaz hitz egitea euskaraz. Naiz da, gu izan garen lehenak hola hitz egiteko, eh? Baina ez du uste egokia den. Gramatikaren ikuspuntutik. Hor, aipatu transitibitatea, intransitibitatea, argumentuak zer diren, ba, sentitzen dut, baina gaur egun zail da, adiz bati buruz, hitz egitea, aldi berean ez baduzu zerbait esaten, argumento sareaz edo zerbait. Orduan, jakina, hori ere da, horrek baitu, ba, pisu teoriko bat behar du izan. Adizkia lokutiboa gehiago esplikatzen da, perposo osagarrien atala ere beste modu batera egokitu da. Aurreko egluetan laguntzaileaz hitz egiten genuenan, izan, ukan, edin, ezan aipatzen genituen. Nik uste dut, azalpen hori biziki ona dela. Oso argia dela. Ta oso ongi esplikatzen duela adizaren, euskal adizaren sistema. Baina, hemen dator baina, horregatik aldatu dugu, aldi berean, irakurle arrunt batentzat, edo ezein irakurle arruntentzat, nahasgarriare izan daiteke. Behin forma zein den, nola azaltzen den hori, nola zergatik ditugun adizki horiek esplikatu ondoren, saiatu gara hortik urruntzen, eta aldi bakoitzean, ba esaten, al izan dugunea meintzat, da erako aditza, du erako aditza, dio erako aditza, edo, ba, edo dezan erako aditza, ez pixka bat, ba, erresago izango delakoan. Erazkinean, diskurso markatzaile inguruko beste bi kapitulo sartu ditugu, oso luzeak, eta guztiz berria da, determinatzen artean, datu bat, anekdota kontatu nahi dut, eta horregatik datutxo emango dut, eztabaidatu ondoren, esan dugu euskal determinatzaileen artean artikuluaren inguruan A, O sartzen direla. Hori denok etorriko da etxeak eta etxeok, ba, berase, bakiu zeri buruz ari garen. Karo, hor sartzen badugu horrekin batera, bat ere artikulua dela batzuetan, ja, hor arazoak sortuko zaizkio norbaiti. Karo, ez den dugunean, ba, bazen gizon bat, ez gara, bati buruz ari, ez? Ez da zerbaita, hori... Orduan, hori artikulua dela, edo partitiboa, artikulua dela, batzuetan, hori da berri samarra izan daiteke. Hori zen kukuste genuen, azta behar tondoren, ba hori berria zela. 1981, liburu honetan, Lafiteren, lehenbiziko hitzak, A artikulua atzizkia. Euskaraz berez ditazke lau artikulu. A, O, bat eta ik. Erne zebilen, ez du gainera besterik ez du esaten gero, baina berak lehenbiziko hitz gainera hauai dela, benetan, niri harritu ninduen, zeren da lau hitz edo bost hitz daude hor, besterik ez horrekin hasten dut, gero ja basatzen da beste zerbaitera. Bueno, hau dira, ba, aipatzen ditugunak, beste gauza batera izan dut hitzak eta kontzeptuak ere. Hemen galdetzen baldin badut, bueno, hemen ez dakit, baina normalean, kanpoan galdetzen baldin bada, nola berizten diren adiz transitiboak eta intransitiboak, ba, euskaraz beti esan izan da, bereizten direla, ba, adiz transitiboek du erako aditza, dramatela, edo dezan erako aditza,
eta intransitiboek berriz da erakoa ditza. Guk hemen ez dugu kasurik egiten horri. Badira transitiboak, badira intransitiboak, du daramatenak, eskiatzen du ezarekoak. Eta badira, ba, egiten du beste zelkapen bat. Gaur egun gramatiketan oso sartua dena, jakina. Inakusatiboak, inergatiboak deitzen dira, hori ez da, konzeptu oso egokia da, baina deitura ez da bat ere egokia euskaraz, taldatu ditu deitura horiek euskaraz, ba, erakutsiz zer esaten den beste hizkuntza batzuetan, eta zer esaten dugun euskaraz. Esatea, ergatiboa daraman aditz batek, ba, bat, ez dela, inergatiboa dela, pixkabako gorra da. Bueno, ba, ordagatik hori, hori beste modu batera azaldu dugu, esan ez, ba, ez dakit aditzin transitibo ergatibo dunak, eta olako gozak. Ez, egokitu dugu pixka bat, ez? Hor dago lana. Hor ikusten duzu lana, lan horrek, lan hori bi aldeetati dago, ez da bakarik alde bat, oza, bi alde beraz doble izango litzateke, lau parte ditu, lau parte zabal, 41 kapitulu, bi kapitulu eranskinean, biografia, pentsatzen dut, 1500 bat orrialde trinko izango dituela, adibideetan izena bakarrik eman dugu, eta esan dugu behira adibide guztiak korpusetatik atera ditugu, orduan ematen duguna da, adibidea, simpletasunan eta parentesi artean izena, besterik ez. Eta adibideak ere hori izan genuen gure artean eztabaida eta konpondu zintzen zerbait, hasieran adibide guztiak batuan eman egin dituen. Baina konturatu gara zinezkoa dela. Batzuetan ezinezkoa zen, esplikatu nahi genuen arazoagatik, eta oso hor egiten zitzaigun aldi berean, olako gramatika batean, batasunik gabeko adibideak ematea. Ta orduan erabaki genuen behira, bakoitzak nahi duen egin dezala. Zen ez dago konponketa bakarrik, eta nola ez dago konponketa bakarrik, bakoitzak konpon dezala alduen moduan. Badira adibideak guztiz batuan emanak, badira adibideak guztiz jatorriko idatzean emanak, ortografia datuz noski, eta badira beste batzu beriz tarteko zerbait egine izan dena. Horrek ez du inolako garantzirik gure ustez olako lan batean. Hor, adibideak zerbait erakutsi nahi dute, eta erakutsi nahi den hori edozin modutara eman daiteke. Eta gramatika hau ere, aldi berean deskribatzailea da, hor ahalegin handi izan dugu deskribatzeko, eta neurri batean preskribatzailea ere, neurri batean. Guka aukera diferenten artean, ba, esan dugu, bueno, gure ustez, bidea egokiagoa da hemendik. Baina egluetan agertzen ziren, badirudi, esaten da, uste dugu, denak kendu ditugu. Hor joan gara, zuzenean. Ez duzu ezer galtzen. Hemen esaten duguna da, aurrerantzea begira zerbait. Bai, lehen esan duan bezala, gai batzuk sakondu behar dira, behar bada, nik ez du batera argi hau, baina behar bada, arau berriak emateko bidea izan daiteke, behar baldin badira arauak, zen horre ere, batzun ustez araua behar dira, aber, noiz erabakitzen duzuen hau, beste nire ustez berriz kontrakoa, baina horren beste arauekin hemen ez dago modurik idazteko, bueno, ba, guk ez daten duen gauza bakarra da, behar bada, hortik atera itekela materiala, eta hau laburtu behar dela, gramatika hau laburtu behar dela, zeren gramatik egitean, laburrak beti etorri behar du zabala egin ondoren. Hau Mitxelenak oso argi esan zuen, bere garaian. Gaia nahikoa bildu nuen, bai paperean eta bai kasetetan. Baina gero, bilduak edo bildu ustekoak argitaratzerakoan, ez nuen ohiturazko martxa segitu. Hauxe izaten baita gehienetan martxa hori. Itaunketaren ondorioak, banan-banan, edo, nola nahi den, tantaka eta dindika, artikulu marduletan argitaratu hoi dira. Xehetasunik, ahaztu gabe, han hemengo aldizkarietan. Orduan, oinarrizko puntuak bederen ongi finkaturik daudenean, eta orduan bakarrik, jaso daitezke labur eta trinko obra general bateko kapitulu gisa. Eta hori oso argi du batzordeak hola egin behar dela lan. Amaitu nahi dut, uste dut, esan behar dago, amaitu nahi dut, 40 urteko lana da, nor egon den batzordean, urte hauetan lanean. Linoak esolo, Patxi Altuna, Iñaki Mundarain, Minen Azkarate, Luis Barreazarra, Ane Berro, Andoli Neguzkitza, Beatriz Fernandez, Juan García, Patxi Goenaga, Jan Aritxelar, Nora Idiarte, Alankin,
berriki hila, berriki izan dua, zen, honek bai, honek parte hartu du, liburu kionetan, parte zuzen hartu du, baina orain dela hilabete batzuk zendu zen, Pierre Lafitte, Itziar Laka, José Mari Larrarte, Maria Pilar Lasarte, Jesús Mari Makazaga, Celine Munol, José Antonio Mujica, Patxi Ondarra, Beñat Oyarzabal, Pascual Recalde, Carmenero Taetxe, Pello Salaburu, Pierre Sarriton. Ikusten duzuenez, asko joanak zaizkigu, ja. Nik ez dakit nor gelditzen garen hasierako hartatik. Gelditzen gara, Patxi, Goenaga, Miren Azkarate, bi, Beñat Oyarzabal, Josean eta ni, bai, hori gara, hori, sei hauek gara batzordearen memoria historikoa, nola baita esateko. Beraz, eskerrik asko.